Lainoa, Ainora, doa. Baina, gu, herrira, goaz! Oñati ardana diarritzen azteu, urtarrian 12an Bilbon ospatuko dan mobilizazio orokora bateko. Gure bagoiaz! Pertsona bezala dagozkien giza eskubideak errespetatzeari, bai. Gure artean behar ditugulako, euskal presoak herriratzeari, bai. Igerian, egan, oinez, pausorik pauso bagoaz. Lainoa nahi nora doa, baina gu herrira goaz. Euskal presoak kanpora, denak Bilbora. Aupa kepa. Autobusez, kotxez edo menditik, burozu moan, baina urtarrilak 12an dano Bilbora. Nik ere urtarrilaren 12ko manifestanteekin bat egiten. Urtarrilan, 12an, Bilbon ikusiko gara. Iñak 12, denok Bilbora. Arrainak saretik iez, txoriak libre dabiltza, askatasunaren bila dabil gutako bakoitza. Beste urraz bat eputia ezpestiko dalako, urtarriaren 12an nire Bilbon izango naiz. Danon ekarpena biharrezkoa dalako, urtarriak 12, zeue Bilbora! Gerra eta zoritxara ez da ezinbestekoa. Askatasuna behar da denuntzat benetakoa. Gube darbeniko bazkide bezala Bilbon egongo gara. Euskal presoak euskal herriratzeari bai. Gaixotasun larria dituzten presoak libre usteari bai. Euskal preso politikoen aferakin argi dago Estatu Espainiar eta Frantsesa momentuz mugitzeko arazoekin dabiltzala eta guk ez baditugu mugitzen, haiek ez dira bere lekutik mugituko. Rikitxaraniakin kontau! Pertsonari duintasuna zor zaio, giza eskubidea zor zaizkio. Baita txikiari, pobreari eta presoari ere. Urtarrilaren 12an, Danok Bilbora! Urtarriak 12 antzaixarre Bilbora! Gure bagoia! Urtarriak 12 gure Bilbora! Bakizala baldin bazara eta presoen aldekoa baldin bazauz, Bilbon zita badukazu. Hormetan daude ateak, eta muga da pausua. Oztopo ez da izango guretzaten barazua. Haupa lagunok, urtarriak 12an, Oina ezala, txintxiketan danok Bilbora. Kartzela egin nahi dute herriak itotzekoa. Herri bat egingo dugu kartzelarik gabekoa. Urtarrilaren 12an neue Bilbora zango naiz eta alik eta jente egizien jatia komeniko zen. Urtarriak 12 Bilbora! Eta uste dut, ordua dela normalizazio batera etzeko eta presoen egoera normaltzeko dela. Guztion giza eskubideak, bakea eta euskal presoak euskal herriratzaren alde, urtarrilan 12an Bilbon izango naiz. Ia, Bilboltzaren 12an danok Bilbon alkarketen gaien. Fiziosorako zigorrarekin bukatzeari, bai. 2013ko urtarrilaren 12an Bilbora fateko asmotan abil neue, oinarrizko eskubideen aldeko manifestantira. Zobe, gonbidatuta zaude. sindikatuak ere, Urtarrilan 12an Bilbon, egongo gara. Batzuengan legea ez da betetzen behar bezala, eta hori baita ez bada, bake prozesua aurrera atera dain. Horregatik, animatzen zaituen, urtarrilan 12an egingo da manifestantira albateko. Neue Bilbon egora! Biktimei rekonozimentua eta ordaina zor zaie, baina kartzela politika gizatiarrago baten alde egitea eta hori erreibindikatzea ere ezinbestekoa izango da hurrengo hilabeteetan.